maitea, zu zeure sentimenduakin batera etxean izkutaturik. Umeak txaloka txapla, txoriak txistuka txip. Jendea izketan, bla bla, eta zu etxean izkutaturik, zure bakardadea indartu ditu, banandu gaituen paretak. Bakarrik egiten dut barre. Anesok galdetzen dit ea ziur nagoen ondo nagoela. Ez dut erantzuten. Nire kopeta bere sorbaldaren gainean jartzen dut. Berak eskua jartzen du nire garondoan. Eternalak gara. Eta ezkutuan biltualk nolbait bertan. Saltuko balit ni ez nagoenean, eta nolbait oli teolikoki. Bizitzaren erasoetatik babestu behar zaituen pertsona bela baldin bada, eta azkenean bakarrik baldin. Bagaude mundu honetan, askotan komunak izaten dira liburutegiak. Atea itxi eta intimitate uneak lortzeko aukera bakarra eskaintzen digun espazioa izaten da. Intimitatea izateko eskubidea ukatzen da. Ezerk ezin du hori justifikatu. Imaginatzen dut, inoiz hortaz benetan hitz egin ez badugu ere, bere adinen, zinez gogorra izan behar duela gurasorik ez izatea. Eta are gehiago seme bakarra zarenean. Ez baitaukazu inork zure seme alaben heziketarik buruzko aholku eskatzeko. Baina kaka zaharra badaude arau batzuk, bai ala, bai bete beharrekoak. Kontua da, nik uste pentsatzen nuela kasualitatez jakinaren gainean baldin bazeuden. Ez zirela nire esferan sartzeraino iritsiko. Intimitate hori errespetatuko zutela. Oker nengoen, ezin okerrago. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds.